25 urteko ibilbide artistikoa zelan laburbildu ba erakusketa bakar baten. Jose Angel Uberuaga V sortzaileak itxututa dagoan gizarteari buruz hitz egingo digu. Malkoak Euripean erakusketa honen bidez. Gai desberdinak eta arte disiplina desberdinak batu dauz eta berak dinon modura berea gauzak diren moduan esatea da. Ez provokazioa. Zergaitik ba V Malkoak Euripean izenburu hori? Orokorrien bai, baino izenburu gehiago aukeratzen direta, hortik guztietatik bat hartzekoen ba hau erabaki nuen. Ze resumitzen dugu ba azken baten poetikoki ba dena, nire azalpenak eta nire itxaropenak. Zelan laburbildu zure 25 urteko ibilbide artistikoa? Bueno, hori erantzuteko pare bat egun beharrik ez. Gauz asko azken baten neure izaeri, neure evoluzioi gizarte mailan eta gero ba sortzen dizen dudak eta horreri erantzunak emon, erantzunak azken batzen beste galdera batzu sortzen ditue eta hori ez da sekulo bukatzen. Baina azken batzen ba, evoluzio bat eta hori ikusten dut. Evoluzioek emoten zu aukeria ikesteko eta erruek bebai horretu nire tartien, baina erruek izan alda ba, geiza erakusten da bela, ezta? Bai badeko zu kapazitate ikusteko zu erruek. Autokritika fundamentala da. Autokritikarik ez badau, ez dago evoluziorik. Zer eskintzen dizu ba gaur egun arteak? Bueno, arte azken batean da bide bat, geuzak jorratzeko norberanak, gizartien dauzenak, gizarte guztizenak, azken baten mundu hau ulertzeko. Eta dauz disiplina desberdinak, eta dana dira onak. Norberak ikusi bideu, ez? Norberak erabaki bideu. Ni gazketan hasi nintzen, beti egoten nintzen margosten, beti margosten. Gero, ba hori, 17-18 urteekin hasi nintzen argazkizek ataratzen, da argazkitik salto naben, gure izena ben, hori zineko zuzendari izen, eta ba hori, ba, bideo bai, baina gero eskultura. Eskulturak emozte aukera asko, bideo hori, lehen aipatu oten bideo hori jorratzeko, ikusteko, lantzeko, eta lan zuzen bat egiteko. Eta gero ostera be, sartu naz hori argazki munduen, bideo munduen, performantzape bai, baina bueno, beti aukera da nien. Aukera hori ez da sortzen beti. Ez da nierreza, segun nun eta zelan dekozuzen erakusketak, dekozu aukera bat edo beste bat. Artea kontzientziak pizteko erabili behar ote da. Bueno, nire ustez, 70 markadatik atzerakada negargarri bat egin du danok. Azken baten gure pentsamentu, gure izaeri kontrolaute gau, arlo guztietatik. Jente asko hori ez du onartzen, baina hori horrela da. Orduan, oitxute gauz gero eta gehizau, garai baten izaten zen, ba, Espaini, Euskal Herri zen, lanin egon zen gerra zibile, eta horren buruz, etxien, aitxik, amumak, amak, aitxek, eta batzen baino gehizuten horren buruz komentarizu egoten ziren, danak izaten ziren baltzak, tristi. Eta azkenengo urtietan gauz oitxute, bai telebistan, da bai zinen, da bai modu askotara arloaz gehizenetan, violentzia ikusten, eta gauz ba, imunizaute esango nekonik. Oitxute gauz, gero da gehizago. Eta sortzen da bide oker bat hor eta guk
ez dugu kapazitatik erantzun emoteko horreri, hori kontrolatzeko, gu gauz kontrolatzen. Orduan, sexuaren irudi batzuk eta hor dauz, nahitxe guk egunero erabili sexua, egunero gehizenetan, gure bikotekin edo hori horrela da, dana da. Baina, arrazue dago, jentiz dela kapaz, beran modu ez, moduz, pentsetako. Beran moduz, erabakitzeko. Bai, albuen dauena kritikatzeko, edo albuen dauenari mine iteko, edo burle iteko. Hori batez behizaten da, autokritikarik ez dagoenien. Jenti ez da izaten kapaz, beran moduz, erabakizek eta irudizek interpretatzeko. Nire artelan azken baten horretarako da. Nik ez dut ikusten provokazinorik. Ez da benak ulertzen, ikusten dut provokazinorik. Nik beste erabatera esango nek ez geuzak. Eta esaten dituaz, aitzen emoten dituaz, eurek pentsatzen daren moduen, baino beste erabatera dizela geuzak. Argi eta garbi. Eta erabiltzen dut, jentik esaten daren moduen provokazinorik, ba, errezau, bideratzeko edo ulertzeko edo bide bat eitzeko gauzak zelan dizen ikusteko. Hori da nire helburua. Eta ez bakarrik hori, horren bitxartez, ni ezagutzie eta lehen esan duten moduen, evoluzio bat nire barruen eta kanpuen lortzeko, gero horreri lortzen dutenaz beste bide batzuri jarraitzeko. Artea politikoki zuzena izan behar da. Orokorrin 10-9 artista dira politikoki korrektu esaten dena, ezta? Politikamente korrektu erderaz. Zergaitik gizarte holandau sortute aintzen da benak, erderaz esango poderes taktiko esaten denak, guk ez ditunak ikusten, erabakitzen dabe guk nundik jun behar dugun, zer egin behar dugun, da txarrena zer pentsatu behar dugun. Orduen, talde horretatik urteten baduzu, jazara politikamente inkorrektu esaten den moduen erderaz. Nik holan ez dote pentsetan. Nik esaten dutena eta egiten dutena da, ikusten dutena. Nik ez dute zer inventatzen. Gizarte honetan dauz, tema asko, nahike informazio asko eta asko inoiz baino gehiago egon, gure inguruen, jentiek ez du erabiltzen hori informazioa. Ez daki alan zelan heldu bez horra informazioa. Futbola gure dabenak, futbola, eta hortik ez da urtetan. Gero lagunekin kontuk esan emakumeen buruz, eta prostitutan buruz, eta peloti, eta hiru lau gauza gehiago, baina profundizo barik. Jentiritzako interesetan pentsetie, jentiri gizarti da ustel dute. Gizarti dau lotute, gizarti dau itzotute. Eta gero, agertzen da nire modoko bat gauzak din moduen gordinik esaten, eta txarto iruditzen jakue. Hori da grabiena. Baina ez dut usten hori aldatu eileikinik. Baina nik gure dutena da, eta lortu gure dutena da, gitzienez, nire artelan buruz, nire artelan bidez, ikusi daitela, ez naizela olakue. Gauzak ikusten ditua zela argi eta garbi. Ez dut esaten gauza guztizek, baina bai geizenak. Zer dago erakusketa honen antolakuntzaren atzean? Ba, erakusketa honen antolatzen izan da oso zaila. Egiz esan, garai baten asko, artelan asko saldu nituzen, eta gero batu ostera be, eta zeintzuk batu, eta zelan zeintzuk batu eta ze direzinu imon erakusketa onere dizta. Ez da izen erreza, oso zaila izen da. Gero bai egonda komisario bat, tartien, eta arek lagunduzte erabakitzen batzuk hartu edo beste batzuk ez hartu. Gero bai kontu nukibida aretuek. Aretu dira, Gernikan dauz areto bi, ondo dauz, baina izen bazan bat, areto handi bat, eta gero ez bakarrik hori, areto guztiek guki bidabe erreztasune gauzak jartzeko, ipintzeko, urratzeko, eta orokorrin ostuek, ez da izaten hain erreza, artelan batzuk handizago dizelako, astuna dizelako,
areto horretara hurbiltzea, ezta. Baina bueno, hala da guzti, zaila izen da, baina oso pozik nago. Zelan aldatu dira 25 urte honetan zure erreferentzi kulturalak? Nire erreferentzi politikoak, filosofikoak, artistikoak ez dira aldatu. Ez dira aldatu. Ze bi izango dituaz, edo hiru edo lau asko dauz. Nietze, kaso honetan. Pier Paolo Pasolini beste kaso honetan. Alejandro Jodorowsky. Zerga, honek azken baten batzen ditu euren artelanakin, Pier Paolo Pasolini, por ejemplo, zin zan, ba hori filosofo bat, poeta, zinegile, osea, director de cine esaten dana, eta berak batu zeitu zen arte guztizek. Da, zer gertatu zen, izen zen alderdi batetik komunista, izen zen homosexuala, oso argize, eta hirurogei eta hamarkadan hilei ben. Oso disimulatute, baina hilei ben. Zergaitik, ze oztopo bat zen. Oso persona atsegine, argize, arlo guztitati behi dute. Hortik aurrera, lehen esan duten moduen, lehen eukidot aukeri aipatzeko, ba, kriston atzeraka da indu gizartiek. Gizartiek emoten deu lotza. Da berriro esangoak, gizartiek emoten deu lotza. Lukartute dauelako. Baina arlo guztizetan dau lukartute. Hori da txarrena. Niri ez desten bilurrik emoten Franco batek, Hitler batek, Aznar batek, zelan da hori oingo boxeko Santiago Abascalek, horrek bat direa. Franco da bat, Abascal da bat. Baina Abascal askok emoten zte bilurre. Franco askok emoten zte bilurre. Aznar askok emoten zte bilurre. Da, nork emotetze horreri botue, nork emotetze laguntza, gizartien dauzen pertsonak. Horrek emoten da bilurre. Orduen, nun daue akatza, nun daue arazue, gizartien dau arazue, gentiek, herriko gentiek. Garai baten, emakumeek erre itxezeitu esan, sorgin ezilako. Sorgin, sorgina esan gure deu, sortzailea, kreadora erderaz. Eta norri zeten zan txarra, inkizidorie, persona bat, bi ez, zure albokuek, zure herritartak, herri izen ingurokuek, zure alboko etxin bizidizenak, horrek, azken baten gugara, arazue, gugara problemie, ez haintzen dabenak, haintzen dabenari guk emotetzeu eskue haintzeko. Da, religiñoin bartien gertatzen da. Genti da, itzotute, genti da, enbirizaz, da gorrotuaz, erreta. Baina gorrotu ez haintzen da benari, kalte egiten zenari, ausokueri, errikueri, nebieri, amari, aitxeri, holan da, hori da txarrena. Zure sorkuntza ere, ahaztu egingo da, malkoak euripean moduan. Ez daugat dutak txikizenek, nire artelanak eta ni nikaz ahaztu egingo dizenek. Ez ez da ardure. Baina argite garbi izango, piperrik bez, txate ardure. Nik aldotena eta aldoten moduen jarraitukot deusa kontatzen, era batera edo bestera, eta bide horretatik jarraitzeko asmodeko. Torkizunen zelako artelanak egin gotua zen? Ba, ez dakit. Aindauz, deusaskoren buruz berbaiteko gauzak, ba ez dakit zer erabakiko goten. Baina hau da nire izeherie eta hau da nire kontatzeko modue dekotena. Gustatzen bada, ondo. Ez bada gustatzen, bebai, ondo. Baina ni naiz, hau.